Ez du aurkezpen behar, gila esan gogoratuko dut bakarrik zenbat liburu idatzi dituen eta aurkezpentxo bat egingo du. Gero berak esan du laburua da egingo duela nire liburu ere. Oso laburra izango dela, Gero, zuen txanda izango da, pentsatzen dut bate baino gehiago liburu irakurri izan duzuela, eta galderak egin. Eta etxean ikusten ari zaretenak, emango dizuet telefonoak, zuen WhatsApp edo Telegramen bidez, zuen kezkak, gogoetak, galderak elerazteko eta guk aldegun neurrian erantzungo dugu. Telefonoa hapa da, 600-777-151. Eta zuen berriz, Karmelek bere disertazioa bukatzen duenean, zuen galderak, zuen gogoetak, zuen ekarpenak, eta bale, orduan, esaten nuena, hasieran denuen Karmelek ez du aurkezpenik behar, aski ezaguna dugu Euskal Herrian eta Euskal Literaturan. Duela urte edo, ja kalkulua ondo dugu. Hasi zen idazten, nik uste dut emakume idazlegina bezala ipuinekin horregun zen generazio bat, Katixa Agirre, Karmele Jaio, Uxue Alberdi, Eider Rodríguez, nik uste dut indartsuenak zuek izan zinetela garai batean, hor bigarren generazio forte bat emakume idazlenak orduentxe hasi zinen idazten, eta endabiziko ipuin bilduma izan zen 15 zauri, horrekin ezagutzera eman zinen, gero zu bezaina hor 2007an, eta ez naiz ni 2012an. Novelan ere batez ere bi novela ezagun idatziak dituzu. Amaren eskuak oso ezagun egintzen novela gero zinera ere eraman dena. 2009an igual novelarik potenteratako idatzi zenuen, batzuerin ustez behintzat, musika airean, zartzaro bat, emakume bat lehiotik begira, bizitzari, joan den bizitzari, poesian ere, hausartu zinen eriotza epizentruan jarrita, orain hilak ditugu 2015an, eta orain azken hau 2009an, eta urtetan gero, 3. novela, Euskadi Saria, Aitaren etxea. Ez dakiten arestiri egiten diozun omenaldia, edo beste aresti baten iratzen duzuna, behintzat ez duzu, Aitaren etxe hori ez duzu defendatzen. Eta bukatuko dut gogoratuz bakarrik, emakumeak indartsu daudela Euskal Literaturan, Euskadi Sariak, azkeneko 4 Euskadi Sariak emakumeak direla. Esan behar da, Euskal Literaturan 120 edo 130 bakarrak direla emakumeak, eta azkeneko Euskadi Sari guztiak emakumeak idatzi dituztela. Horrek zerbait izan nahi du. Esan nahi duena da, galbaira pasatzea hain zaila dela, hoberena gaudela hor. Orduan, gogoratuko dut, 2017an Arantxa Urretak utzi zigun alardeari egindako novela edo saiakera zoragarri hura, bidean ikasia, gogoratuko du Arantxa azkenean, bere bizitza idazten hasi den emakumea. 2018an Eider Rodríguezek bihotza handiegia, nahiko ipuin bilduma zoragarri hura, behar duen zorroztasun eta indar literario horrekin utzi zigun. 2009an izugarrizko sorpresa eraman genuen Irati Lorretak urte luzez idatzi eta literaturaz gainezka jositako neguko argi haiekin, eta urten, Euskadi Saria 2008koa, joan urtekoa, Karmele Jaiok Aitaren etxearekin. Orduan, hemenik aurrera bere Euskadi Sari hori, bere ibilbide luze hori, berak aipatuko digu, eta esan bizela. Berak okututakoan, bai etxekoak, eta bai hemen zaudetenak zuen abeitza, zuenak gogoetak, kaldera. Mila esker, Karmele, gurekin hemen izategatik. Eskerrik asko zuei nintzengatik eta zarrenagatik, eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Hemen zaudetenak eta etxean zaudetenak. Aitaren etxea novelaz eta novelaren aitzakian hainbat agiz diote manzat. Novelaren aitzakian hainbat gaiei buruz hitz egiteko aukera ematen duela uste dut.
Hasteko nik aipatu nahi nuen nire novela bertan aipatzen diren edo kontatzen direnengatik zuzenean identifikatzen dela zenbait gaiekin, ez? Identifikatzen da maskulinitatei buruzko eztabaidarekin, identifikatzen da genero rolen ezarpenarekin, berdintasun ezarekin, botere harremanekin. Hor daude gai batzuk zeinekin identifikatzen den novela hau, edo behintzat novelari buruz hitz egiten denean agertzen diren gai batzu dira, eta egia da, horiek hor daude, ez da. Baina gustatuko litzaidake hastea argitu nahiko nuke literatura idazten duenean, edo novela bat idazten goazenean, edo hasten garenean novela bat idazten, ez dugula idazten tesi bat berresteko. Hau da, ni ez naiz ordenagailuaren aurrean jartzen novela bat asmatzen hasten naizenean, edo eraikitzen hasten naizenean, nire asmoa behintzat ez da izaten tesi bat berrestea edo naiz hasten kasu honetan adibidez, enitzen hasi, idatziko dut liburu bat, maskulinitate buruz, edo idatziko dut liburu bat genero rolen eraginari buruz, ez dut horrela idatzi, eta nik uste dut novelak eta ez direla horrela idazten. Ez dagoela aurretiazko tesi bat eta horren bila, zoaz nik behintzat ez ditut horrela idazten. Niretzat idaztea bada deskubrimendu bat bezala. Ni hasten naiz idazten, baso ilun batean sartuko banitz bezala, eta sartzen naiz linterna eskuan, eta ez dakit ziur zer aurkituko dudan, eta nire itxaropena izaten da, bertan erantzun batzuk aurkitzea, edo galdera berriak aurkitzea, edo buruan daukadana zer den argitzea, modu bat idaztea, nire idazteko modua bintzatu da galderaz beteta idazten dut, eta prozesu horretan nire itxaropena da aurkitzea zer esan nahi dudan. Hori da prozesua, ez da aurretiaz dakidan zerbait, intuizioak badaukat, badakit gutxika da, ignorantz noan, baina egia esateko hasten naizenean novela bat ez dakit zer kontatuko dudan, ez? Eta kasu honetan ere, nik ez dut konsienteki pentsatu esan dudan bezala, idatzeko liburu bat kritikatzeko edo salatzeko maskulinidade hegemoniko bat, ez ni hasten naiz idazten, eta gainera, kasu honetan aitortu behar dut ere, aurrera joan enean, eta ikusten, gero eta argiago ikusten ze gai ateratzen ziren, eta nun sartzen ari nintzen, momentu batzuetan, neure buruari galdetzen diola, ziur zaude, benetan sartuko zara hor, indarra daukazu, gogoa daukazu, baina nik uste dut idazlek enion dioten ez dugula aukeratzen zertaz idatzi. Gaiak hor daude, nolabait zure kezkak, zure inguruan dauden gauzak, badagoalako nahaste bat, eta nolabait gaiak inguratzen zaitu. Eta ez duzu beste remediorik azkenean hortaz idaztea baino. Nik uste dut, zentzu horretan ez dugula aukeratzen, baizik eta hor dago eta atera behar da, ez? Atera behar den zerbait da, ez? Eta nik ikusi dut idatzi ondoren, ze keska, ze gauza zeuden nire buruaren barruan, eta argi dago hemen agertzen diren gauzak nire kezka zirela, nire bizitza eta inguruekoen bizitza ere baldintzatzen dituen gauzak direla, botere harremanak, mugak, generoak sartzen zigun mugak gauzak egiteko, guzti hori, eta baita ere, nolabait,
sentitzen dugun impotentzia hori askotan, ez? Gauzak aldatzeko zaila den, ez? Guzti nazketa hori hor egon da, sorkuntza prozesuan. Esan behar dut, kostatu zaidala, eta kostatu zaidala gaiagatik bebai, badelako gai bat orokorkerietan jausteko arriskua duena, edo baita politikoki zuzenegia izateko, edo adrebez, ez kontrakoa, ez, politikoki zuzena ez izateko, da, badaude arrisku eta trampa asko hor, eta nik uste dut ibili naizela idazten kontuz, edo behintzat, ez dut esango beldurrez, baina bai, denbora guztian pentsatuz, eta nahiko aitortu dut bakarrik sentitu naiz sorkuntza prozesuan, sorkuntza azkenean da etengabe erabakitzen egon, zaude? Erabakitzen, nondik, nora, zer, denbora guztian zaude erabakitzen eta ez duzu nori galdetu. Eta sentitu dut bakardade bat sorkuntza prozesuan gero, behin novela atera denean, bihurtu dena, nabaritu dut babes bat. Eta babes horrek nolabait erakutsi dit nik nituen kezka guzti horiek, eta aurra gertzen diren guzti horiek badirela ere jende askoren kezkak, ez? Eta jende askok buruan dituen gauzak, ez? Bueno, esan dut beraz, ez naizela azten liburu bat idazten tesi bat berrezteko. Beti azten naiz, eta nobeletan, ipuinetan ere, irudi batetik. Irudia da beti abia puntua. Eta adibidez, aipatu dituzu Amaren eskuak eta musika airean. Amaren eskuak zan, nik neukan gauza bakarra, novela hori idatzi baino lehen, zan, alaba eta ama, ospitaleko gela batean, Amaren eskuak izararen gainean jarrita, eta alaba eskuaiei begira, pentsatzen nolabait eskuaietan erantzun bat aurkituko zuela, ez? Hori zan nik neukan irudi bakarra hasi nintzen, nekien zetaz idatzi behar nuen, eta prozesua izaten da askotan irudia, eta gero irudiak zergatik etorri zaidan irudi hori, ez? Hori deskubritzen zaiatzea. Musika airean ere, neukan gauza bakarra, zan adineko andra bat, lehioti begira, plazari, bere herriko plazari begira, eta nolabait hori izan iraganari begira egon, edo munduari begira, baina kanpotikia da, hori neukan, eta aurrera inuen irudi horrekin. Aitaren etxearekin, hasiera batean neukan bakarrik irudi bat, eta zan, gizon bat, sukalde oso moderno batean, kafetera zahar bati begira, kafetera elektriko horietako tanta botatzen dituen horietako bati begira, eta deseroso, ari begira eta pentsatzen, kafetera hori nolabait lekuz kanpo zegoela, zaharkitua, zegoela inguru horretan. Eta hasten naiz irudi horrekin, eta nolabait aurkitzen dut, edo deskubritzen dut poliki-poliki, nolabait dela gizon bat mundu berri batean, aldatu den, edo aldatzen doan mundu berri batean, eta kafeterari begira dago bere burua ere nolabait zaharkitua sentitzen duelako kafetera hori bezala, sentitzen du inguru moderno edo aldakor edo diferente edo berri baten bere burua hemen geratzen ari naiz zaharkitua, ez? Gizon baten, egungo gizon baten egoera, ez? Izan daitekena. Hori da, esan nahi dena da, abiatzen naizela irudi batetik, eta irudia zergatik, nire galdera izaten da zergatik irudi hori. Zergatik atera zait, zergatik agertu da irudi hori. Eta horraz, azten da deskubrimendu hori, aipatzen dudana, ez? Eta nik azkenean ze deskubritzen dut, gizon bat, maskulinitate zahar bat mundu berri batean. Gizonaren maskulinitate zahar bat inguruan duen mundu berri batean. Eta hor azten naiz.
idazten, ez? Izenburua aipatu duzu, normalean novela ere ez da hasten izenburu batetik, ez da hasten tesi batetik, ez da izenburu batetik, gainera izenburu azken momentu, zalantzak izan dituen, eta azken momentu arte ez nuen argi izan, baina izenburuak nik uste dut asko izaten duela liburua kontatzen duenari buruz. Ze Aitaren Etxea da, azken finean, gure gizartea, ez? Aitaren Etxea bizi gara, gizonen, gizarte esango genuke patriarkal batean, ez? Gizonen neurrira egindako gizarte bat, gizonek diseinatua eta gizonek gobernatua, eta erdigunean gizon klase bat jartzen duena, ez? Eta gizarte horretan emakumea beti da bestea, ez? Kondenatua dago bestea izatera, ez? Eta horregatik erabilita Aitaren Etxea baita ere ziren poemaren oihartzun hori nolabait ere gurea ere bada, gurea sentitzeko. Eta baita adierazteko berdin dela aberriaren defentsaz hitz egin edo nola maite mintzen garen horri buruz hitz egin, berdin da ze gai patriarkatu horrek edo lege zahar horiek dena zeharkatzen dutela, ez? Hori adierazteko, dena zeharkatzen dute. Baita nola maite mintzen zaren, baina baita ere zure aberria nola defenditzen duzu, ez? Guzti hori zeharkatzen duela, ez? Eta Aitaren Etxea horren, deitu nahi duzuen bezala, Aitaren Etxe edo patriarkatu edo danadala, horren funtzionamendua pixkat nolakoa den, ez? Da pixkat liburuak ere kontatzen duena, adibide konkretuekin edo bizipen konkretuekin, ez? Eta nola den oso eraginkorra, ez? Nola esplikatu, hau da, ez da nik uste dut Aitaren Etxearen lege horiek bai ezartzen dira, baina ez da bakarrik goitik bera datorren ezartzen den zerbait, baizik eta birsortzen doan, etengabe birsortzen doan makinaria bada. Eta horregatik da hain eraginkorra. Ze zu bizi bazara patriarkatuaren epizentroan, zuri ez dizu inork esan behar zuk lege horiek jarraituko dituzu eta birsortuko dituzu egunero egiten dituzun gauzekin. Oda, etengabe birsortzen doan makinaria bada, ez? Elikatzen goazena, egun ez egun, ez? Eta pentsatze eraginkorra den, eta mekanismo horiek askotarikoak dira, eta horien bitartez normaltzat hartzen dugu, normaltzat hartzen ditugu hainbat gauza, ez? Zaintza emakumeen eskuetan egotea hain handi batean, onartzen dugu femenino etiketa duen guztiaren desvalorizazioa. Ikasten dugu edo nola umeei edo txikitatik eskaintzen dizkiegu bi karril bizitzarako, oso ezberdinak, jaiotzen diren sexuaren arabera, baita emakumeak sexu objektu soil bihurtzea, edo emakumeak maitasunaren aitzakian gatibu edukitzea, adibidez, edo emakumei prestigio eta garrantzia ukatzea, edo emakumeen kontrako indarkeria bere forma guztietan, hau da makinaria bat, etengabe ari dena mugitzen, etengabe ari dena birsortzen, inertzia oso indartsu bat sortzen, eta gainera, hain da eraginkorra, oso eraginkorra da baita ere, daukalako ikusezin bihurtzeko gaitasun bat. Hau da, daukalako normaltasunaren azpian eskutatzeko gaitasun bat, eta horren aurrean oso zaila da horri aurre egitea, ez? Eta hau esaten dut, iruditzen zaidalako literatura badela modu bat normaltasunak estaltzen duen hori azaleratzeko, ez? Normaltasunaren azpian dauden
normalak ez diren, gauza guzti horiek ikusteko, beste leku batetik. Literaturak eskaintzen dizu beste leku bat, hori ikusteko, ez? Nolabait gizarteare ekizizpien bitartez ikusteko aukera ematen dizu, ez? Eta beste leku batetik esan bezala ikusteko. Eta liburu honek eta ez honek beste askok egiten duten ekarpena zentzu horretan, hitz egiten dutenean gizartean dituen arazoei buruz edo nik uste dut ekarpena dela guk maila oso abstraktuan edo maila teorikoan badakizkigun gauza asko edo buruan ditugun gauza asko aterrizatzen dituelako. Eramaten dituelako pertsona konkretu batzuen bizipen konkretuetara, ez? Eta errezago ulertzen da zer den patriarkatua, zer diren botere harremanak, zer eragin duten rolek gure bizitzan eta bar, ezagutzen badugu edo ikusten badugu nola gauzatzen den hori sukalde bateko mahai baten afari batean, ez? Gauza leku konkretu batean da personaje konkretu batzuekin, ez? Eta niretzat ere izan da baliogarria hori. Jeisteko hori, plano abstraktutik, plano teorikotik, konkretura, ez? Hor agertzen, liburuan agertzen diren kezkak asko dira, eta gaiak asko dira, baina hor argi dagoela nola eraikitzen garen, ez? Generoaren eraginpean, ez? Eta nik uste dut hor, batzutan badaukagula fantasia moduko bat, pentsatzen dugu askotan, hitz egiten dugula, idazten dugula, maitatzen dugula, egiten dugun guztia, egiten dugula leku neutro batetik, da, hor, leku neutro batetik, ez? Eta ez da horrela, ez? Nunbaitetik ari gara munduari begiratzen, eta nunbaiten kokatuta gaude, eta hainbat faktoren eraginpean gaude leku batean edo bestean, ez? Eta generoarenak indar handia du horretan, beste hainbat faktore daude noski, baina generoak hor indar handia du. Jaiotzen garenetik, jaiotzen garen sexuaren arabera, espektatibak ezberdinak dira. Gizarteak gutaz espero duena da oso ezberdina. Eta guk hori oso barneratzen dugu oso gaztetatik, ez? Eta espektatiba horiek bete nahian ibiltzen gara, bide bat aukeratuz edo bestea. Eta hori kontatzen da pixka liburuan, eta bereziki kontatzen da nola hartzen duen horren kontzientzia gizon batek, eta nola hartzen duten baita beste bi emakumeek horren kontzientzia. Nola eragiten dien generoak euren bizitzan eta euren erabaki guztietan azkenean, nik uste dut ez da bakarrik bizitza publikoan egiten duguna, bereziki intimoan. Generoak markatzen du nola hitz egiten dugun lan bilera batean, baina markatzen du baita ere nola maite mintzen garen, nola daukagun sexua edo nola gauza oso intimoak direnak edo guk pentsatzen ditugunak intimoak dira eta guk erabakitzen ditugunak askatasunez, zatezu ni horrela maite mintzen naiz, horrela naizelako, ez da izango bakarrik horrela zarelako, egongo dira beste gauza batzuk hor atzean, ez? Eta liburuak ere hitz egiten du balore horien transmisioari buruz. Bizirauten badu, da transmisioa dagoelako. Eta transmisioa nola ematen den, batzutan konturatu gabe. Agian gaude transmititzen gure gurasoek gurasoengandik ikasi genuen gauza bera, baina beste modu batera, edo modu sotilago batean, edo beste forma batzuk edo hartzen ditu egoera horrek beste forma batzuk hartu ditzake, ez? Berdintasun horrek nolabait tuneatuta agertzen zaigu batzutan, ez?
hor badago liburuan ere, liburua hazten da edo abiatzen da gizon baten ezinegon batetik. Eta ezinegon hori sortzen zaio edo pizten zaio emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan, ez? Mendian bortxatu eta erailda agertu den emakume baten notiziak, guztiz urduri jartzen du, eta konturatzen da, halako albisteren bat entzuten duen bakoitzean sentitzen duela ezinegon hori, ez? Eta bi sentimentu nahazten zaizkiola, bata da beldurra, berak alabak ditu, alabain gandik beldur hori, baina bestetik errua. Eta sentitzen du errua gizon izateagatik, ez? Eta horreindik urduriago jartzen du, eta inkluso azerre, ez da? Zergatik sentitu behar dut nik, sentitu behar naiz errudun, nik ez badut ezer egin. Bueno, nik uste dut liburua ere sortzen dela, edo sortu zitzaidala buruan, jakini batetik abiatuta. Nik askotan pentsatu dut, emakumeen kontrako indarkeriaren kasu bat, adibidez, telebistan emakume bat bortxatu dute, edo ere bikoteak hildu emakume bat. Eta askotan pentsatu dut, gizon batek hau entzuten duenean, ikusten duenean, zer pasatzen da bere burutik, ez? Sentitzen du berarekin zer ikusia duela, edo ez, edo agian bat ere ez. Hau da, nik uste dut hor, jakin min bat izan dudala, jakin nahi bat gizon baten buruan zer sortu daitekeen, edo ze hausnarketa, ze galdera, ze kezka egon daitezkeen. Eta horregatik saiatu naizela hor sartzen, ez? Deseroso sentitzen da gizon sentitzeagatik, gizon batek egin duenagatik, hau da, galdera horiek izan ditut buruan, ez? Eta galdera horiei jarraituz ere nola bueltatuz generoaren eraginaren gaiari liburuak ere kontatzen du eta nola eraikitzen den gizon bat, ez? Kasu honetan nola eraiki den gizon hau, ez? Eta ikusten da gizonak neurri handi batean eraiki direla ukazio edo ukapen batetik, ez, negazio batetik, batez ere ez zara emakume, ez? Eta orduan ez duzu emakumeek egiten dutena, sozialki emakumei egozten zaiena, egin behar, ez? Ez duzu sentimendurik adierazi behar, indartsu izan behar zara, ez duzu beldurrik izan behar, zurea boterea da, indarra da, eta neurri handi batean indarkeria. Nik uste dut, maskulinitatea neurri handi batean eraikitzen dela, edo maskulinitatearen oinarria, maskulinitate hegemonikoaren oinarria dela indarkeria. Bere eraikuntzaren oinarrian nik uste dut indarkeria dagoela. Esan dudan bezala, dago transmisio bat, eta nola onartu ere gaurko egunean gizon batek bere gurasoen edo bere aitaren antzikoa dela edo balore horiek dituela, oso erreza da esatea beitu nire aita edo nire gurasoak matxista batzu ziren, oso erreza da esatea, baina oso zaila da gaur egun hori zure barnean onartzea edo zure bizitzan onartzea, ez? Eta gizonei tokatu zaien gaur egun garai aldakor honetan, nik uste dut badaudela erreakzio ezberdinak gizonengan, eta hemen nolabait agertzen da pixkat, ez? Defentsarako batzuk badago nolabait euren burua defendatu gertatzen ari den, edo garai aldakor honen aurrean, euren burua defendatzeko beharra ikusten dutenak, ez? Eta horra agertzen da, ni ez naiz izan, eta esaten dena not all men, no? Ez gizon guztiek, ez? Egia da, ez gizon guztiek, baina bai emakume guztiek pairatzen dute matxismoaren
eragina eta modu larri batean kasu askotan, ez? Orduan, galdera da, egia da, gizonek noski, gizon guztiak noski ez dira bortxatzaileak, ez dira euren botere harremanak erabiltzen dutenak, ez, baina bai emakume guztiek pairatzen dute matxismoaren eragina eta ondorioak, eta zu gizon bezala zu zer egiten duzu hori geldiarazteko, izan daiteke galdera, ez, eta erantzun izan daiteke, lehen pausua izango litzateke privilegioak onartu, dituzten privilegioak onartu, eta hauek desagerrarazteko eta aldatzeko pausuak eman, ez? Eta maskulinidadean ematen diren pausu guztiak beti ere, nire ustez, indartu behar dute emakumeen ahalduntzea, emakumeen egoera hobetu behar dute. Zentzu horretan nik uste dut ere, emakumeek egin dugula hausnarketa handi bat, feminismoak eman dizkigun tresnei esker. Eta hor daudela, gizonen esku baita ere. Liburuak aipatzen duen beste edo zeharkatzen duen beste gai bat, gai berdinarekin jarraituz, baina da intimoa eta soziala zein loturik dauden, ez? Gure bizitza intimoa eta gizartean gertatzen dena guztiz lotuta daude. Eta lehen aipatu dudana, ez? Barne gatazkak ere kanpo gatazkaekin konektaturik daudela, ez? Aspaldi feminismoak esan zuen pertsonala politikoa da, horren adibide da, esan dudan bezala, adibidez, nola maite nintzen garen, edo nola egiten ditugun hainbat gauza gure eremu intimoan, guztik zeharkatuta daudenak gizartean momentu horretan dauden balioengatik, arauengatik, egoeragatik, hori guztiz zeharkatuta dago, ez da. Botere harremanak hor daude, agertzen dira eta liburu guztian agertzen dira lur azpiko ibai baten antzera, gure harremanetan hor daude, eta botere harreman horien azpian zer dago? Lehen esan dudan bezala nik uste dut batetik indarkeria, ez indarkeria bakarrik, indarkeriaren mehatxua, batzutan nahikoa da mehatxua, indarkeria edo mehatxua jendea geldiarazteko, eta beldurra, ez? Beldurra da, nik uste dut kontrol sozialerako tresna eraginkorrena, eta beldurrak indar handia du. Novelan esaten da momentu batean, beldurra maitasuna baino indartsuagoa da. Eta egia da. Beldurra paralizatzen gaitu, eta beldurraren indarra oso handia da. Eta agertzen den beste gauza bat da, errua baita ere, kontrol sozialerako tresna bezala, ez? Eta emakumeek asko dakigu horri buruz, ez? Errudun sentintzearen sentipen horri buruz. Bada, esan dudan bezala, novela, gizon batek egiten duen bidai hori, bere nola eraiki den gizon bezala, ze gizon eredu izan duen bere bizitzan horren kontzientzia hartze bat, baina baita bada emakumeena, novelan agertzen diren emakumeena, eta zer ikusten dute emakume hauek bidean, ikusten dute besteak beste egin dituzten errenuntzia guztiak, hainbat gauzetatik, besteak zaintzeagatik, edo inguruak ez dielako lagundu ambizioa izaten, zenbait alorretan, edo ez dielako bidea eman. Ikusi dute baita ere gizonekin izan duten harreman horretan nola askotan edo gehienetan behar izan duten gizon baten onarpena sentitzeko egiten zutena balio duela, egiten ari naizena balioa izateko gizon baten aurrera ondo dago, behar izan dugu, behar dugu askotan. Eta ikasten dute baita ere, geure burua engainatzearen
Hau da, gure kontraesanak ezinbestean hor daudela, ezta? Hor badago liberen pertsonaia, kanpora doan pertsonaiaren adibidea, ez? Nola batzutan geure buruari esaten diogu, bai, hau egiten ari gara, edo geure burua engainatzen dugu, baina gero kontrakoa egiten dugun praktikan, ez? Eta liberen kasuan, bera beti izan da familiako feminista iraultzailea, baina ze iraultza egin du, konturatzen da, ihes egitea besterik ez duela egin, eta konturatzen da baita ere, lege zaharroiek nola eragin handia duten berarengan oraindik, ez? Interesatu zait asko novela honetan pertsonaien kontraesanak agertzen. Iruditzen zait, batetik pertsonaia bat sinesgarria izateko ezinbestean agertu behar direla kontraesanak, gu kontraesanez beteta gaudelako. Ez? Danok. Eta, bukatzen joateko, pare bat komentario, liburu atera zenetik, izan nahi zenbait irakurle klubetan, eta entzun ditut irakurle batzuen iritziak, eta bar. Eta bat haute bi gauza agertu direnak ez denetan, baina, agertu direnak maiz. Bata da, kontatzen dira, ez dakit irakurri duzuen novela, baina ez dut kontatuko zehazki zer gertatzen den, baina novela kontatzen du emakume baten ahalduntze prozesu bat, ez? Nolabait, esateko laburbilduz, ahalduntze prozesu bat, baina momentu batean amore ematen du, momentu batean jauzi egiten da, dena bertan bera porrote egiten du, ez? Eta zenbat irakurle eta bienak emakumeak esan didate. Baina nola egin duzu hori, berak amore ematen duenean, eta bere senarrari bere idatzia ematen dionean, nola jarri duzu azerre, ez? Ez zuen hori egin behar, badoa gorutz eta badoa alduntze prozesu batean, eta nola jarri dut hain zuzen, iruditzen zai dalako ahalduntze prozesu oso zaila dela, eta gora bera asko dituena, eta ezin dugula saldu gauza errez bat balitz bezala, ez? Beraz, gora bera asko dituena, eta trampa asko dituen askotan, eta errez jauzi gaitezkela trampetan, beraz, errealistagoa iruditzen zitzaidan, eta gainera nahi nuen ere hori, ez? Zulo hori azaldu. Eta bestea da justo kontrakoa eta gizonekin duena zerikusia, eta nolabait nik behar nuen bukaera itxaropentsu bat. Ez? Bukaera nolabait gizon bat nola bihurtu daiteken eredu beste batzuentzat, eta nola beste gizon batzuk jarraitu dezakete gizon horren atzetik joan daitezkeen, ez? Eta askok esaten zira, hori da oso itxaropentzuegia, baikorregia, eta zen barkatu, baina behar nuen. Batetik behar nuen, nik pertsonalki behar nuen sinistu hori horrela izan daitekela, eta iruditzen zait askotan asmatu behar ditugula ere etorkizunak, imaginatu behar ditugula etorkizunak gertatzeko, eta iruditzen zaidalako bai, berdintasunaren borroka honetan, edo itxaropen pixka bat duzu, edo ez dago zer egiterik. Esan bestela gure atzetik egon diren feminista borrokan egon diren guztiei, esan sufragistei, esan denek izango zuten itxaropen punto bat, bestela ez daukazu, itxaropena da gure gasolina. Eta orduan nik behar nuen bukaera itxaropentsu bat, sinisteko hori horrela izan daitekela. Eta bukatzeko liburua bada ere, edo novela bada ere, guzti honetaz gain idazteari buruzko hausnarketa bat. Eta hausnarketa hori egin izan nahi izan dut bi planotan bezala, ez? Batetik
idazketa, emakumeak eta gizonak eta idazketa, da. Wolfen gela propioa dugun ala ez, nik askotan esaten dut gela propioa daukadala, baina jende asko sartzen dela gela propio horretan. Nork ematen du prestigioa, nork erabakitzen du gai batzuk garrantzitsuak direla eta beste batzuk ez. Galdera horiek hor daude liburuan, ez? Gehiago dira galderak, liburu guztia da gehiago galdera erantzuna baina. Eta idazteari buruzko hausnarketa beste plano batean baita ere. Idazketaren terrenoa edo idazketaren lurraldea egiaren lurraldea nolabait dela, ez? Hor hitz egiten da novelan berunezko hitzak erabiltzen da, ez? Gure eguneroko harremanen eta gure eguneroko bizuteri asko hitzak edo pisu gutxiko hitz horien aurrean, idazketaren lurraldean hitzek pisua dute, ez? Eta nik uste dut egia bat egon behar duela idazten duenaren horren atzean, ez? Eta bada lurralde bat egiarena eta askotan gainera idazleari inkluso batzutan ez zaio gustatzen agertu dena, ez? Agertu den egi hori, ez? Baina bada ni ustez egiaren lurraldean nolabait esateko fikzioa asmatua bada ere kontatu nahi dena, kontatzen dena bada egiaren lurraldea. Eta bueno, momentuz hor utziko dut, ez dakit komentarioak dituzuen, galderak nahi duzuen. Bueno, orain zuen txanda da, nahi duzuenak, galderak, gogoetak, mentza dukuzko Karmele, gustora zuen, ez dizue emango mikrofona oskura bat, ez bide COVID garaia birela, orduan bota beharko duzu galdera, bale? Aber, norbetik zerbait komentatu nahi duen. Kaixo, galdetu nahi dut, esan duzun gauza batekin piztu zaiten argi bat, esan duzu idatzi zenuela kuriositatearekin esploratzeko gizon horien buruetan ze pasatuko dute den buruetatik idatzi hauek entzuterakoan edo ikusterakoan. Eta aldetu nahi nuen, igual jasoan duzun gizonen partetik erantzun gehiago eta liburuan jarritakoa hipotesiak, baieztatu dituzun edo ez, kuriositatea. Bai, jaso ditut gizon askoren erantzunak iritziak hori izan da ere ezberdintasun bat liburu hau eta aurrekoekin konparatuta honetaz gaiagatik edo alagatik gizon asko idatzi dit edo idatzi didate edo komentatu didate, ez? Eta gerturatu direnak, bintzat denak izan dira, onak esan nahi dut zentzu honetan. Denek nolabait onartu didate ikusi dutela euren zerbait, edo eurek egiten duten zerbait, edo euren bizitzako zerbait bertan. Batzuek esan didate zenbait gauzek min egin diela, baina zentzu positiboan esan nahi dut gauza batzuk ikusi dituztela, eta adibidez aita eta semearen arteko harreman horri buruz ere askok aipatu didate zerbait, ez? Adibidez, aita eta seme baten arteko komunikazio ezintasun edo sentimenduak komunikatzeko ezintasun hori, ez? Nolabait gizonek debekatua izan dutena edo dutena
sentimenduak adieraztearena, ez? Askok hori ere azpimarratu edo aipatu didate, ez? Niretzat izan da esperientzia zentzu horretan oso ona gero izan dudana gizonekin, ez? Ez da, izan da ere gerturaketa bat, eta nik uste dut ere eurek askok gaia agian ikusi dute jorratuta beste leku batetik, gizon baten begietatik, edo saiatu gizon baten begietatik izatea, eta horrek ere beste modu batera jaso dute hor kontatzen, edo onartu dituzte zenbait gauza, ikuspegia hori izan delako, ez? Euren gizon baten ikuspegia izan delako, ez dakit. Baina, zentzu horretan izan da esperientzia polita niretzat. Aurreko egunean esan genuen gu irakurle kluba, eta bertan egon ginen hitz egiten zu egiten duzun joko literarioari buruz. Jasonek hitz egiten duenean, lehenengo pertsona erabiltzen du, rosa komentatu zuen hori, baina Ismaelek eta Liebek hitz egiten dutenean, bigarren pertsona. Horren atzean zer dago? Nik bigarren pertsona erabiltzen dut, adibidez Ismaelen kasuan, bigarren pertsonak ematen didalako aukera, hitz egiteko Ismaelen barrutik, baina pixkat aldenduta Ismaelen gandik. Hau da, Ismaelek bere burua pixkat urrunetik ikusiko balu bezala. Bere kontzientzia egongo balitz bezala bera hitz egiten. Nik uste gure buruari hitz egiten diogunean, askotan bigarren pertsonaen egiten dugu. Izateko, zergatik ez diozu esan hori? Edo zergatik esan duzu hori? Bigarren pertsona hori harrapatu nahi nuen. Niretzat importantea zen bigarren pertsona, hain zuzen, ze bera konturatzen hasten da gauza batzu buruz, baina ez da konturatzen hainbeste hasieratik lehen pertsonan esateko moduan. Baina bai, bere burua pixkat urrunetik ikusiko balu bezala, eta hor zaudezu, eta hori egiten ari zara, eta horregatik erabiltzen dut bigarren pertsona, bai Ismaelekin, eta bai Lieberekin, Liebe ere prozesu horretan dagoelako iruditzen zaidan, biak daudela pixkat atzerago Jasone baino. Jasone dago pixkat aurrerago prozesu horretan, eta berak ja konstienteki lehen pertsonan hitz egiten du, konstientea delako edo konstienteagoa delako beste biak baino gertatzen ari zaion. Eta gainera behar nuelako, Jasone lehen pertsonan, ateratzen zitzaidalako lehen pertsonan, baina nik uste dut horregatik gertuago dago kontzientzia horretatik, eta orduan berak aldu lehen pertsonan kontatu, baina besteak oraindik ez. Besteak daude pixkat aldentzen hasita eta kanpotik begira pixkat zer egiten ari diren, eta horregatik erabiltzen dut bigarren pertsona. Kontzientzia horren ari da, eta pentsatu zen, zuk esan duzu irakurle klub batzuetan, bera esan dela zergatik egin zuen Jasonek aukeraketa hori, zergatik amore eman zuen. Nire irakurketa bestelakoa izan da, behin konturatzen denean, zeren menpe dagoen, egiten du apurketa eta askapen prozesu bat da, nire ustez, testua edo dena erakoa guztien du, eramaten du, niretzat, nik beste alde batetik irakurri nuen. Ez dakit. Agiena literatura daukana, azken bila, baina ez dakitu. Irakurketak hau da ere daukan gauza berazgarri bat, bakoitzak bere motxilakin irakurtzen dituela liburuak. Eta bakoitzak ikusten dugula gauza ezberdinak ikusi ditzakegula, eta gauza bakoitzak zentzu bat hartu dezakela zure bizi esperientziagatik edo buruan dituzun gauzagatik eta nadagatik, Nik egia esan nahi nuen egin banekielako mingarria zela eta ulertzen dudalako bidean
horrelakoak gertatzen direla. Eta amari gertatu zitzaiona mingarria zen bezala, aitak lapurtu zizkion diru horiek eta gertatzen den hori mingarria izan zen bezala, nola baita idazteko bide hau ez dela erreza, eta amore eman dezakezula edozein momentutan, eta horrek gainera min ematen dizu, baina horrela gertatzen da askotan, eta horregatik nuen, baina irakurketa guztiak dira onargarriak. Galdera bat. Pertsonaien triuska hortan, egiten duzun pertsonaien joko handi hortan, zuk etengabe esaten duzu, badaude bidazle, eta batek besteari esaten dio, batez ere neska guztiari esaten dio, eta gaur esan duzu, ez? Segun ondigan begiratzen duzuna, ala ikusten duzula eta ala sortzen duzula eta zirkustantzien eraikuntza dela genero, ez? Eta hori ematen dizu, ahotsan jartzen duzu idazle esaten dizu. Esan dizute, esan zu gauza bera egin duzula? Nire lekutik begiratu duela. Sortu dituzula pertsona horiek. Sortu duzula Ismael hori. Noski, nik ere, esan dudan bezala, ez dugu sortzen leku neutro batetik guk ere. Azkenean, iruditzen zait, liburu bat idazten duzunean, egiten duzun ekarpena edo usten duzuna dela gauza garrantzitsuenetako bat dela ikusten duzula zuk mundua ikusteko duzun modua. Eta da, liburu batean utzi dezakezun gauzarik intimoena. Ze askotan esaten da, liburuetan kontatu dezakezu, hau benetakoa, historioan kontatzen duzun hori ez da importantea, nik uste dut, benetan intimoena, edo ematen duzun gauzarik intimoena, da mundua ikusteko duzun modua. Zure begietatik mundua nola ikusten den, momentu horretan, idazten zauden momentu horretan, ez? Zentzu handi batean, eta pertsonaia batzuk eraikitzen zaudenean, zure begirada hor dago, nola ikusten dituzun, zer egiten duten, zure begirada dago. Orduan, noski nik ere leku konkretu batetik begiratu dut, baina bai egia da, egin dudala saiakera eta liburua horregatik dago horrela egituratua, hiru pertsonaia, bakoitzak bere lekua, bakoitzak bere ahotsa, behar nuelako adierazi edo behar nuelako erakutsi hori nola bakoitzak errealitate beraren aurrean nondik begiratzen duzun horren arabera gauza oso ezberdina ikusi dezakezula, ez? Eta hor badaude hiru pertsonaia errealitate bera ikusten, errealitate beraren aurrean, baina bakoitzak mundu ezberdin bat ikusten du, ez? Eta, orokorrean ikusten dut literaturak ere hori eskaintzen dizula baita ere, ikustea mundu bakar batean edo zenbat mundu txiki dauden eta zenbat ikuspegi ezberdin eta zenbat begirada ezberdin, ez? Eta nik uste dut ere, gaineratuko nuke, novela batek edo literatur lan batek, sorkuntzak, ematen dizula aukera ere nolabait munduaren konplexutasuna azaltzeko. Nik uste dut idazle bati egin altzaion alderarik kaskarrena da zure deke batu liburu, esaten duna, ez? Zure liburua, liburu bat idatzi behar izan dut, azaltzeko zer esan nahi dudan, hau da konplexutasunaren lurralde bat edo leku bat, ez? Nola dena dago, iruditzen zait, gainera gure gizartean gero eta gehiago, badaudela diskurso batzuk indarra hartzen ari direna gainera, dena da edo bai edo ez, edo zuri edo beltz, edo nirekin edo nire kontra, hau da. Eta literatura da beste terreno bat konplexutasun hori erakusten dizuna, eta esaten dizuna bizitzaren logika ez dela hori, ez dela
bai edo ez, zuri edo beltz, ez dena dagoela, hor ertz asko daudela, ez? Eta nik uste dut, ematen dizula aukera sorkuntzak hortan, konplexutasun hortan sartzeko, ez? Beste era batera kontatu ezin dituzun gauzak, konplexutasun hori kontuan hartuz kontatu ahal izateko. Bueno, beste galderarik ez badago, zerbait komentatzeko. Bueno, egia esan, badugu asmoa Karmelekin kartografia bat egiteko. Orduan izango dugu aukera gehiago berarekin egoteko. Eskatu genion, berarekin ibilaldi bat egiteko, pixka bat pertsona horiek mugitzen diren lekuetatik eta idazleak nondik ikusi duen. Ez da entzuten? Aztuta daukat. Bai, asmoa dugu... Bueno, asmoa dugu kartografia bat egiteko Karmelerekin larun bat goiz batean edo... Ya está, bai. Ja, hori bai. Ara. Hirugarren aldiz. Asmoa dugu. Karmelerekin larun bat goiz batez edo igande goiz batez kartografia bat, ibilaldi literario bat egiteko bere liburu honekin, berak kokatu dituen, esan digu ez digula lari zurera emango, baina urrut izan dago, baina bai ikusiko zenuten azkenean neko leku itxiak direla, egia da Karmelek normalean etxe barruan idazten du. Eta, ez dakit nola aterak edan ataka hortatik, baina segurunik esaten nion seguru izango duela sorkuntzarako izugarrizko gaitasuna eta eramango gaituela bidea izuragarri bat egingo dugula bere liburu hori in situ berarekin ikusteko, ez nondik sortu den. Orduan, konbidatu zaudete eta ez dugu jarri baina nahiko genuke martxoaldean egin. Eta, berarekin ordu pare bat edo, ez dakit nola, igual bi ordu, igual 2 minutu edo, ez dakit nola izango, Hori bere gidoiaren baitan dago, baina izan daiteke gaur egindu oso eta serioa, bildu du bere nobelaren nondik norakoa, gaiak, asmoak, egitura, eta orduan, beste modu bat izan daiteke espazio horiek gureak direna gainera ez Gasteizen Eibartik etorri ziren, beste batzuk kanpoa gotik oraindik, baina hemen bizi dira, eta orduan gurekin bizi diren pertsonaiak dira Ismael eta Libe ere etorria da, segun batzu pasatzera, orduan, eta Jasone ere gurekin bizi da, orduan ezagutuko ditugu non bizi diren Karmelerekin. Orduan horren berri izango duzu, ez dakit nola iragarriko dugun, baina, konbidatu zaudeten, COVID-ak usten badigu, distantziekin eta hori denakin, baina, eskerrik asko, zuei guztiei etortzagatik, eta mila esker Karmele hurrengo nobelaren zai geratzen gara. Ia, jo bai. Eskerrik asko.